Zoragarri izan da, eta zein esker pasatzen denbora gustora gaudenean, zein txanda da orain? Bukatzeko seigarren mailakoak ditugu, eta seguru gaude zerbait ikusgarriak prestatu dutela guretzat. Seguru, badakigu joatak aritu direla, ensaiatzen eta oso ondo pasatu dute gainera. Zer da prestatu dutena, badakizu? Ba, egia esan ez dakit, baina uste dut museo baten galduta omen dabiltzela eta sorpresatxoren bat edo beste biziko dituztela. Ea gustatzen zaizuen beraiek prestatutakoa. Aurrera eta ez daltzela. Txano bero bat abontzat ere. Eta goratu aztertu badara eta isilik mantendu zariela. Eskerrik asko. Minutu gutxi barru. Joan zaitezte irtetzen. Tira, guaz, eritxo de behar dutela. Itxaron, ez gaude deno. Egia da, zipi eta besteak falta dira. Baina itxi behar dutela. Ezin ditu gan genuki. Inork baldakin on daude. Joan da deien horbeitaien bila. Museoko bisitarientzako azken abisua. Ateak itxi behar ditugu. Joan zaitezte irtetzen. Hobe dugu denok aien bila joatea. Bai, hemen ditzapetuta eratu baino lehen. Zirritzen direla? Ez, nire esan ez dakin non dago. Eske, ez da nik ere. Entzun diozu megafoniakoari. Izteko zorian daude. Irtetzen bagara torrendik barruan daude. Hemen daude! Baina nu sartu zarete. Joelek espadei argazkiak atera bezizkien. Bai, arriba bera ziren. Jaun-andreok, une honetan museoak bere ateak itxi ditu. Gure ordutegia, goizeko 10:00-tatik arratsaldeko 8:00-etara da. Eskerrik asko zuen bizitagatik. Bihar arte. Ei, ama, bertan gelditu gara. Eta orain, zer egingo dugu? Lasai, ez gaitezen urduritu. Bai, non dugu itorririk? Ez! Museo zartzeko motxilak kanpon utzi behar izan ditugu. Egia da, motxilak, bertan ditugu muikorrak. Orduan, urduri jarri behar gara. Lasai, museo barruan gaude, eta etxekoek ez daude gure zain bihar arratsaldera arte. Egia da, arrazi duzu. Jendearentzat debekatuta dauden museoko areta ezberdina bizitatu ahal izango ditugu. Diotenez, museo honetan tortura gehiak daude. Eta beldur handia ematen dute. Museoa gurea da! Bai, gozen! Osper barrio, ni lotara noa. Total, hemen inoiz ez da zerrekartzen. Zirik ez egin nahi bezu zarata. Hau da, ez da? Hala da. Zein me pasa? Geldik, kutxa gukitzen baduzu alarma joko du. Alarma? Alarma esan duzu? Zoazte goiko zora irura eta moztu alarmanen kablea. Itxaron, eta nola jakingo dugu zein den alarmaren kablea? Oso erraza, alarmaren kablea jartzen duelako. Zola igartzen da zuzarela tableko askarrena. Azkenean nire izango zara, urte asko daramatzan museo aztertzen, ezin da ezer gaizki atera. Mantatxo baten bian, norbagoian pixka prestatuko duela dirudi. Nik lepo parajutzen dudanean eta kaleratzen zaituztenean, orduan bai nabarituko duzula freskotasuna. Nagusi, bi tabla arkitu ditugu. Bai, bietan gauza bera jartzen du. Eta museoaren alarma. Bai, eta ez dakigu bietako zikoaztu. Gauza bat egingo dugu. 5 topora joango gara eta bi kablea moztuko ditugu. Zer iruditzen zaizue? Zein jakintxua zaren. Emakume honek gutxienez dela atzepikatzen
lapurtu zioten hil egin zen. Eta bere senarrak, faraoitutan kamonek... Papa bere eskuetan zuen, egingo zuela, agindu zuen. Eta non dago faraoia orantxe bertan? Mamia! Lasai, kontaia bat besterik ez dela. Ongi, alarma deskonektatu ondoren aparatu hau erabiliko dugu kutxa irekitzeko eta horrela altxorrera bateko. Paretiketuko zarete. Listo, zabatu kutxa. Ezin da! Utzi niri. Interesin du. Ezin dut iraiki. Ez dago momentuko modurik. Beste bat izango da. Nagusiak txikiak piztu da. Bide nire biztatik. Mundu guztiari nire lana oso aspergarria dela. Hemen museoan inoiz ez da esagertatzen. Bat, kantatzen ez dut. Dicho asko, baina hemen inoiz ez da esagertatzen. Gau esnatu berrian zaratak kristaletan zua gerida sei zapiz estalitak kanpoan lasargien garaia bueltan Nagusi, kutxaren ondoan gaude. Esaten dut dagoeneko ikusten gaituela. Kaixo. Txorak ere egiteari usteko dio. Bai, nagusi, 10 konjatuko dugu eta zu hortik kutxa iretzko duzu. Bat, bi, hiru, eta bost, sei,
itxita dago. Oso itxia. Nik irekita ikusten dut, eta nik ere bai. Uste dut, gure eraginez irekita zegoela imaginatu duzuela. Egia da, agian horrela izango zen. Eta orain, zer egin behar dugu? Hemen itxaron egun argitu eta museo irekitzen etorriak, ez? Mundu guztia isilik. Denok isilik. Entzun duzue hori? Bai! Non sartu dira hauek! Izar, Marcos, non zarete? Hugo, Leo, non sartu zarete? Sartu zarete zuek! Museoko lapillo batzuk? Bai, hori da, museoko lapillo batzuk. Noski, eta ni egur nezuri. Lapurrak zarete! Zu bai argiak. Ongira, egia da lapurra gara eta lepoko hori lapurtu nahi dugu. Iso, ez duzu entzuten? Bai, bide eta xera entzuten da. Momi esan behar du, gure bila dabil. Bai, momia den hori. Momia esan duzu? Iez egin behar dugu! Gero eta lertu dago! Bakarrik egingo du lana, oituta nago eta. Ara, hemen zaudete beraz, hacemos tono cuadrilla. Utzea atzera hartzen! Venga, zura zarete! Hau estresa. Bai ama, hau estresa. Zerbait interesgarria gerta zitekeen nire bilobi kontatzen. Baina ez. Begira! Nagusi, ez gaude bakarrik. Ez kontuta momia bat dagoena. Bai, ez dakigu nola irten sarkofagotik. Eta eskamutil kuadrilla bat museoan giltzapetuta geratu da. Nagusi? Nagusi? Libre! Hemen gaude! Nor da emakume hau? Gure nagusia da. Entzun duze, gizon bat datorrena. Museoko zeitaria dirudi. Deskubritzen bagaitu, salatuko gaitu! Zer egingo dugu? Ez dakit! Badakit, estatua geldituko gara. Orain, pilarik gabe geratu dira txangailua. Hasi, gauz, birra! Ez da dira enger mugitu. Momia! Irteten ari da. Ez mugitu. Ebiso berakat. Eutxi! Bai bizitra, tristea nirea! Mendiak dire mendikan irtetze espero nuela nire emazte den lepoko berreskuratzeko. Baina ez dakit nire emazte maite den lepoka non dagoen! Entzun duzue? Ez da momia txarra. Bere emazte den lepoko berreskuratu nahi du. Bai, erromantikoa. Nire noa? Eta zergatik ez diogu guk lepokoa momia dituzten. Noski, horrelariak atxeren hartuko dute. Nik aterako dut hortik. Koru zalarra! Zer esaten zenuten? Eta orain, nork zutzen dira momiari lepokoa? Zer hartatzen da zerrate beratzen osoela? Ideia bat izan dugu. Momiari, zu! Eman duzu lepoko. Ni, zuero fria pagatu eta zaurete. Badaki, inor nahi ez duenez.
Nire emaztearen lepokoa! Ez egin binik mesedez. Bizitzen uste maldiatu, zine baten dizut, ez dudala, sekula gehiago lapurretarik egingo. Ara, non zaudeten sartuta? Tira, nireak ez da tokagoa, hartu nire lepokoa. Ez nagusi, ez dugu egingo. Momeak egin diozun promesa entzun dugu. Baina ez da duzu ikusi, bizitza zarratzeko egin dudala. Tira, bete nire agindua. Ez da ez. Gainera, lepoko hori ez da zurea. Momiarena da. Nondik atera da jende hau? Horreparain ez da xola. Eta ulertu behar duzu lepokoak entzun diozu. Momiak ez duela inoiz bakien atzenen hartuko. Eta guk ere! Bai, egia da, promesa bat egin dut. Begira, mugikor bat dauka. Etxeran egitea deitu zuen bila etortzeko? Bai, doazen ikusi. Itxaron, museoko aretoaz politikan ez ditugu bizitatu. Bai, egia da. Oraingoz ez dugu erabiliko. Ba, ni museoaren mapa daukat eta gela sekretuak erakutzen dizkizuet. Zuen gidarik izango naiz, prest? Goazen! Kaixo, Maitea. Bai, bakit oso erandu dela, baina hainbeste aspertzen naiz, hemen museoan inoiz ez bizen bertatzen. Gutxienez, museoko momiak natzen balitz. Lapurretat baleago